Egu gure gaian aztertzen ari gara aurrekontu politika nola izan behar den, zentzu integralean, hau da ez bakarrik gastua, askotan gastori bakarrik begiratzen diogu, baita ere sarrerak. Iruditzen zaigu, gastuak behar dituela lehentasun politiko argiak, eta zentzu horretan, gure ustez, pertsonen aldeko apostua, eta ehun produktiboan ahulenak diren enpresa txiki ertainen aldeko apostua funtsezkoa da, horretako baliabideak behar dira, eta baliabide horiek ondo kudeatu behar dira, gardentasunez, eta modu zuzen eta zintzo batean. Baina horrekin batera ere baliabideak behar dira. Eta baliabideak lortzeko, iruditzen zaigu, zor publikora jotzaren aukerak bere topea jo duela, eta ezinbestekoa dela aldaketa fiskal sakonak. Aldaketa fiskal sakonak, zergetatik jaso behar dituelako bere baliabideak sektore publikoak. Eta beraz, zergen iraultza horretan erreforma fiskala funtsezkoa da, eta erreforma fiskala hori behar ditu oinarri batzuk, izan behar direla. Progresibitatea, hada, gehien daukatenei exigentzia handiagoa egitea, proportzionala baina handiagoa den exigentzia bat. Ekitatea, edozein errentak, jatorri ezberdina izan da ere, tratamendu bera izan behar du, zergak ordaintzeko orduan, eta zerga horien kudeaketan denok berdinak izan behar dugu. Ezin da egon privilegiaturik. Arauak onartzen direnean, zerga arauak onartzen direnean, denok berdinak gara arau horien aurrean. Iruditzen zaigu, funtsezkoa dela sistema benetan sinesgarria izateko herritarren aurrean, eta herritarrek hobeto eta gogo hobez ordain ditzaten beren zergak, jakinda horrek gero ere gastuan ondorio onak izango dituela, zerbitzu hobeak eta kalitatezkoak egongo direlako herritar guztientzako, eta gardentasuna egongo dela aurrekontu horien kudeaketan.